Azkenengo jokaldian, bai, nire ustez ensaio izan da, arbitroak esan da hau ez dala izan, baina bai aukera pilaukin duguz lehenago. Ensaioa sartzeko, paloen aurrean bai golpe bat eukin dugu beti bota behar dala eta ez dugu bota, eskura jolastu dugula, aukera pilaukin duguz puntu gehiago sartzeko. Azkenean berdinketa, nola lortzen duzu? Amaieran eta holan ikusita, ez nau pozik, zen nire ustez irabazi algendun. Egia da, bigarren aldean hasieran eurak arreti jarri dira, eta gauza oso gaizki jarri dira guretzat. Baina, guk lurretik altxatu gara, benetan ondo jolastu dugu, amaitu dugu partidua benetan gogorra, zogor jolasten eta oso ondo jolasten, eta holan ikusita, pozik, baina nire ustez irabazi altzen partidu hau. Oso ondasi duzuen orgeiakokan, gero pizkabet itzaldi egin duzue, eta azkenean, eta gauzak txarra zegonean, altxatxo egin duzue, eta egundoko 20 minutu egin duzue norgeiakoka bukatzeko. Bai, holan izan da, zure izan duzu modutan, oso ondasi dugu partidua, oso sartuta hasi dugu, pena izan da Iza lesionatu dela, nire ustez guztiak jarri dira pizkat urduri, pentsatzen Iza zegoela, eta eurak gora joan dira. Orduan, lehenengo aldiaren azkenengo 15-20 minutu eurak gu baino asko sobeto jolastu dabe. Atzeden aldian, aldageletan komentatu dugu, partidua alzala irabazi, eta guk burua gora ipini bargen duen, eta, holan izan da. Bigarren aldia ez dugu oso ondo hasi, baina gero azkenengo 30 minutuak benetan oso onak izan dira. Eta fizikoki erabat nagusi azken minututan, Bai, fizikoki lan pila egiten dugu, eta nire ustez nabaritu da. Burua gora ipini dugunean, fizikoa atara dugu, eta aurrean batez ere aurrelariak benetan lan bikaina egin dabe.